Kaixo guztioi, ongi etorriak izan zaitezte Helmugara. Gaur bi emakume izango dira saioko protagonista nagusiak, Itziar Aldaburu eta Mamen Etxaniz. Mamen Etxaniz Azpeitiarrak datorren maiatzean beteko ditu 62 urte, baina ez da insersoko bidaietan parte hartu zalea. Berari oinez, bizikletaz edo eskiekin mundua ezagutzea gustatzen zaio. Munduko 11 tokitan egondakoa da, baina beti bueltan hain maitea duen xoxote aldera jotzen du. Bizitza zukutzeko gogoz da, Mamen. Mendilen nola ibili, hemen ikasi dugu. Bizitzak nola zuzendu, baitera hemen ikasi dugu. Dana eskure, herri onduen, eta bai, beti hementxe, gure errekredu guztiak hementxe. Gurasuekin, kriston rekuerdu dauzket, nebera hundilekin, janari pila bat, oin pista hauek zauden, eta bastardanetan baskariek izaten ziren, eta bai, rekuerduen latzak, onak. Eta amak beti izate ziren, kontu zibiliai, mendilen bakarriken da, bai ama, baina xoxotean ikue, orduan, beti pareta muga hori beti saltoka. Nau izutzen egu urbila, uda betezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Bai, bizi unibertsitate bat. Mendiko bizitza, beste bizitza mota bada, ez da kalekue, hemen zuzara, zuzaren bezala. Orainak ere geroan, nola baitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guztia presten bihurtu arte, norizanaren erroan, nola baitezko kate geldian, unezuneko lerroan. Xoxoteko aterpetxe inguruan eman zituen lehen pausoak mendian Mamen Etxaniz Azpeitiarrak eta orain ere gustora joaten da bertara. Mendibueltaren ostean berriketa apur bat egin eta mokadutxo bat jatera. Munduko 11 bazter ezagutu ditu, baina izarraitzen bertan eskiatzea besteko plazerik gutxi. Etxea maite du Mamenek, baina baita kanpokoa ere. Bidaiatzeko erabateko grina misiolari zebilen osaba bat bisitatzera Kongora joan zenean piztu zitzaion. Kristoneko esperientzia, oraindik berriro ez deteukiolako esperientziken. Hilabete bat, jeep batian, misiotik misiora. Eta gero beste izeba banauken Mexikon, eta lehenengo aldiz, Ameriketara, Mexikora. Eta handiken 2 urtera edo, Nepalea junitzen. Pirinioak, Alpeak, Himalaia edo Andeak, gogoko lekuan aldaparik ez du aurkitu Mamenek. Akonkaguako gailurra ere zapaldu zuen. Urte berri egunien egin genuen tontorra, Xabier Erro zanakin, 83an. Besteak beste Tupungatora egindako espedizioa, Txileko bolkanak, Japonia, Norvegia edo Kanada eskiekin, Estatu Batuetan 66 ibilbidea deritzona edo Eurobelo 8 bizikletaz, makina bat kilometro eta bizipen, baina beti irribarrez eta parekoa agurtzeko gogoz. Bertako jendiai esaten diozu bere hizkuntzan, kaixo egunon, eta beraie zurekin daudeia. Bai, hori ez da aldau. Niretzako ez da aldau. Oizuk, askotan igual lehenengo pausuman berdezu.
Baina ez pausu ematen, ez dezu jasotzen. Miseria eta pobrezia ere ikusi du bertatik bertara eta horrek kontraesan ugari sortzen dizkio Mameni. Jesukristonak. Kristonak. Iraian jonitzen Boliviara, eta Bolivia Argentina. Ikusten dezu jendia nola bizidan. Arginderra, justu, ur korrienteak ez dago. Aldezun xumena jun berdezu, aldezun humiltasun guztiekin, porque zu beraien aldien, zuk daukezu bider 1000. Ez 1000. Nero zaba misionerioek, Afrikatik etortzen zanin, da nere amak izaten zion, eske ume hauekin da, lasai Arantxa, horiek ez ditun problemak. Problema den janaria ez eukitzie. Hori den problema, eta hemen bazion. 2010ean Nepalen Lasatik Kamandurako bidea egin zuen bizikletaz eta han ezagutu zuen Alenka Zagar lagun esloveniarra. Hurrengo batean Himalaia alderik alde zeharkatzen duen Great Himalayan Trail ibilbidea elkarrekin egitekotan gelditu ziren. 2019an iritsi zen ametsa gauzatzeko tenorea, baina ustekabean Alenkaren dei bat jaso zuen. Eta hotzeiten dit telefonotik eta zateit txorkatile puzkau dula. Eta zanio, ostra. Eta zantzin, ezke lur jotan hau, eta bueno. Baina zu jun, zu eze hon ere zaiten ikzese, baina ni bakarrik nola jun berdet. Oine bakarrik jun berrote dut. Nere destinu eda bakarrik jutia beti, bueno. Baina seguru altzaudez egingo dezuta. Orduan, beti daukeu motxila bat atzien, bai emakumeak eta bai gizonak, baina emakumeak gehiago ez da. Beste ejemplo batzuk ikusi baditut egiten debela, zergaitiken nik ez. Ekialdetik mendebaldera alderik alde gurutzatu zuen Mamen Etxanizek Himalaia. Asis gurun Sherpa bidelagun hartuta 1100 kilometro egin zituen, oinez sekula aztuko ez duen bidaian. Konpromisoa zeure buruakin eta egin berdezunakin, 100 biderreun, atope, kristona, 80 egun, oinbeste egundie, oinbeste urtetan egontza hori planifikatzen zure buruen, eta sekulako satisfazioa. Zure buruen kontrola, zure buruko emozio guzti horiek kontrolau eta egitea. Eta orduan da, eltzumun. Neurri bat hartu berdezu beti, zure burue presionatzen. Jakiteko noraino. Porque askotan, gehiegi presionatzekin ere, zora huitezea. Animatzezea, eta ematen du horrek bukaerak ez daukela. Baina bukaera jartzen dio gorputzak. Eta gorputza bezala urtiek. Eta oraindik gauza asko daude egiteko. Azkena pasaden martxoan, pitxi egile horrekin batera Laponian, eskiekin eta pulkari tiraka egindako zeharkaldia. Energia soberan du Mamenek, baina fisikoki igertzen du jaitsi dela. Nik 72 egitean nijue. Ni akordatzen naiz, orain dela 30 urte egindeko probak, triatloiak, maratoiak, ze sasoe daukezun, ze gorputza daukezun, nola rekuperatzen dan, da urtiek ez debe barkatzen. Eta danak zate, gero eta hobeto nitxiok. Hori ustet engaino badala. Mamenen aita bizikleta zale amorratua zen eta alabari ere pasio hori helarazi zion. Lehenengo repartuak lanian, karnizeri baten, bizikletan egiten ditu. Eta propinakin beste bizikleta bat hau erosi nuen. Kirolari petoa izan da betidanik, behobiak, maratoiak, kebranta huesosak eta 80ko hamarkada amaieran baita triatloiak ere. Esta es la nuestra, orgitxi.
igeriten badakigu, korrikan ibiltzea eta triatloi ere bai. Eta 87an, 7, 8, 9, 3 bat triatloi bezala egin ditu, bai. Buah, guk txitxonerakin ibiltze ginean orduan. Erropa justukoak. Bizikletako kuloteakin, badana eta guzti handiakin, korrika. Eta nire aitza, bizi guztian bizikletan da esan zen, patxe, ire alaba, bizikletako erropakin korrikan hori zer da? Eta beti jungea, muga horietana, beti saltoka, beti gainetik. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Sofak, etxeko sofak asko tiratzen du. Baina nik esatet beti iristea momentu bat, ordu asko pasatzen dituzuen zen, ez dakizu nola jarriteon. Orduan sofan guztua egoteko, kalea. Bizikleta, mendira. Zer dakite astu noiek, zure barne matxinadez. Orduen aprobetxau. Bizitza gaur da, biler ez dakigu nun gauden, eta bai edo bai, orain. Ez duzunik. Denbora da gure altxorra, orain. Eta hori da, horrei heldu bertzako egunero esnatzen geranean. Porrota planifikatzen, akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua barkatzen. Hemen gauza bat argi eta garbi dago. Juten dana ez da bultatzen. Hor goian daudez lagun pila baten hautzak. Eta horiek ez dira moituko. Eta neriak ere hor izango dira. Orduen, lurrak lotzen zaituna, zure herriek lotzen zaituna, hemen dago. Eta etxea hemen dago. Eta bai egia da, justu, bidian bukaeran, kanpo santua dago. Eta hemen goian laguna daudez. Eta han behian gurasoek. Eta orduan, sartu horten egiten dezu, gurasoei eskerrak emanez olako leku zoragarri baten bizi dela. Eta etxea. Ondo! Ados! Bai. Zauzko Eskubaloi kluba estatu osoko aztegi handiena izango da, 28 talde dituzte, jokalariak mordoa, eta horiek gidatzeko ere teknikari ugari, behar da noski. Horietako bat da gure protagonista, Itziar Aldaburu, oso goiz hasi zen entrenatzaile lanetan, 16 urterekin, eta ez du denbora alperrik galdu. Bidea ez da batere erraza izan beretzat. Jokalari bezala egia da aspertiten nintzala, azkenean karakter handia dakat, eta ateain berdet, ez? Eta nintzen nekatzen, fizikoki oso aktiba naiz, eta nintzen nekatzen, ez? Eta entrenatzaile zela sartu nintzen, eta nekatu iten naiz, eta dan ateatzet, ez? Baina ez dakit zeba gustatzen zaiten entrenatzia. Igual da, behaiek emateien feedback horregatik, ez? Aurten nire jokalari izan dako bat Bienan, Erasmus junda Biena, eta guan dela jate, mezu bat bialdu zian,
audio bat bialdu zidan WhatsAppekoa, eta esan zidan Itziar, bienan nire aurrenengo partidua jolastuet. Eta hain gustatea naiz, sentituetela idatzin bernizula. Idatzin bernizula eskerrak emateko, zuk erakutsi didazu eskubaloiaz goxatzen, eskubaloiaz disfrutatzen, eta Itziar, eskerrik asko. Eta orduan, igual hori da, entrenatzale jarraitzea egitena, feedback hori. Julen! Lehun da, bildurri gabe. Ugait! Jasota gora, Aimar, guazen, guazen. Karakter oso handia dakat, eta errezago harremantzen ez mutil batzukin. Nesketan jolastu nun, eta ez zait gustatzen, desberdinak neskak ez, eta oso kerdago esateunak neskak eta mutilak berdin entrenatzia daudela, edo berdin erlazionatzia dakaula, ez da hola. Eta mutilak entrenatzia errezago ite zait zer gaitik? Ez dakit, baina ni pertsona bezala komodago sentitzen naiz mutilak entrenatzen. Gaztea, emakumea, baita bide urratzailea ere. Psikologia, coachinga eta eskubaloia uztartuz. 24 urte ditu, 16rekin hasi zen entrenatzaile modura. Berak idatzitako liburu bat besapean, bere gaztetasunean 11 pausu eman ditu, beste askori entrenatzaile izatea burutik pasatzerako. Ez, polemika izan zen klubarruan eta igual pixkat kanpuan, ez? Emakume izateagatik, nola eramango dut talde hau, ez? Azkenean emakume eta gazte izan da, gehiago demostratu berdezu. Azkenean juvenil Euskal Liga zarautzen da, una joyita eta da mundu guztiak nahi du talde hori, ez? Eta orduan, zuk talde hori hartzeko demostratu berdezu, gai ziala emaitza horiek ateatzeko zergatik, urte asko zuaz emaitza onak lortzen. Eta klubak noski nahi dula emaitza onak lortzen jarraitu. Eta elkartu nitzanean kapitainakin denboraldi hasieran, kapitaina beak esan zian Itziar, guk demostratuko deuzuk talde hau eramateko gaitasuna dakazula ez. Bale, partioa berpolit bat ite deun, abisatu nizuen, gaur ez eta abisatuko. Bale, zuen esku da goatuk helburua jaz dala irabaztia, zino gauzak ondo iten hastia. Vale, focus Dana, que venga, hostia, venga, vamos. Bien. Segi lanian. Ez daka epaseikan, gaztiak, ez daka epaseikan! Vale, para! Vale, igualda, handikan! Vale, txaloin. Botasko oiek, venga. Vaya partidito que nos hemos cascado, tíos. Gehien kostatzen zaitena da partidua. Maila oso goian gabiltza, eta holako partidua jolastia asko kostatzen zaigu ez dakielako behaien burua superatzen, ez? Zenbakiak behitze ditue konstantemente, eta erreskoa zenian, hori da gehien kostatzen zaitena. Sois unos cabrones. Porque es que os estoy diciendo que hay que trabajar mentalmente, que no es todo físico, ni técnico, ni táctico, hay que trabajar mentalmente, hay que trabajar la cabeza para ganar la fase. Que este puto equipo tiene como objetivo ganar la puta fase, no ganar este partido. ¿Vale? Es que lo peor es que luego vais a ir a Euskadi, es que vais a ganar igual. Es que lo peor es eso. Es que os mandaría a todos a tomar por culo. Bueno, kostatzen zaigu lako partidotan. Kostatzen zaigu zeia helburu danak lortu ditugu, eta dakau burua Euskadin, dakau burua Espainian, eta bueno. Porque me hacéis esta mierda y luego sois capaces de hacerme todo lo contrario. Y dale, que no se trata de ganar. Coño, se trata de ser mejores todos los días. Que no os entre en la cabeza. Que no os entra. Vale, han salido cosas bonitas, está bien, pero no me voy a gusto. ¿Vale? Zorionak por las cosas bonitas, estoy muy orgullosa. Repito, guait, eta
ya sabes, las malas hostias que me pillo contigo, sorionak benetan, ¿vale? Sorionak, buen trabajo, hay que seguir trabajando, tíos, hay que seguir trabajando, ¿vale? Kostatzen zaigu renditzea, baina, bueno, ya bukatu da, hain tercer tiempo esatean, eta holaxe, a ver. Hola, sin camiseta eta hola, hori joko jendean txas. Hay que ser humilde. Venga. Aurrena entrenatzaile. Eta entrenatzaileek eraman induen beste aspektu hortan enfokatzea pixkat, ez? On m'appelle pas, on m'invite pas dans les soirées. Psikologa en proceso pixkanaka, ez? Bai, coachingean espezializatu naizela, kirol coachingean, eta bueno, bai, hori bai izan dezakegu pixkat. Bueno, ez dut konsideratzen hain beste gauza, ez? Azkenean entrenatzen ibiltzen naiz une oro, bai, liburu bat idatziet, baina, bueno, idazle naiz konsideratzen. Azkenean ni beti izan naiz oso neria, ez? Eta entrenatzen hasi nintzanean, enitzan gai izaten ateatzeko sentitzen un hori, ez? Pentsatzen nolako errespetu galdortzeko, pixkat, ostuin berrin nintzala, ez? Eta pixkat gogor plantakin berritula, ez? Eta ohitu nintzen badana niretzat gordetzea. Eta orduan txikitatik idatzi izan dut, ez? Sentitzen un hori pixkat ateatzeko lotza ematit kontatzia, o transmititzia, lotza edo bildurra, ez? Eta beti idatzi izan dut. Eta aldakela barruan ematen dituten txarla horiek, nire bigarren entrenatzaileak grabatzen hasi zen. Eta beak esan zian, esaldi hau gorde zure libururako. Eta hau gorde ez dakiz zer. Eta enbiztak dizerrefikatu zian esan nula, ostras. Liburu bat idatziko, ez sentitzen hori danakin, ez? Ez da gida bat, baina jendia bai funtzionatzaio gida bezala, ez? Entrenatzaile askok liburu irakurrita, ostras, itziar. Eskerrak batek kontatu duen entrenatzailean barneko mundu hori, ez? Itziar, zerbait eta zarro badago, Zarauzko klubeko teknikarien arteko elkarlanaz da, eta bereziki bere arloan egiten duten ahaleginaz. Entrenamenduak ondo, entrenamenduak erreskuteia, eta gero ja hor kanpoko dana da nik uste gure staff teknikoko punto fuertia. Psikologia eta hori dana asko behitze dugu, eta lanketa oso handia egite dugu hortikan kanpo horrekin. Azkenean zu jokalari bat zein du berdezu, psikologikoki ondeoteko pistan renditzeko. Eta guritan lan hori asko gustatzen zaigu. Beti pendente gaude nola dauden etxian, nola dauden kalian, klasian, eta berekin dakan harremana pistatik kanpo, latza da. Hautsak arrotu izan ditu Itziarrek. Euskal Herriko eskubaloi aztegi handienean gazte kuadrilla bat zuzentzen du. Bera hain gazte eta emakume izan da gainera. Danona, nahi etzaitzaia egiten azkenean alde hona eta alde txarra dazka, ez? Bi estremoa dazka. Alde batetik nire gaztia naiz, eta orduan behaiekin relazio hori mantentzeko aukera dakat, baina beste aldetikan bai landu berdetela une oro, ez, errespetu hori iragaztia, ez? Nizei nahi, zuen entrenatzailea, zuen laguna, eta diferentzi hori dia asko kostatzea. Azkenean irabazi berdezu klubeko errespetua, jokalarien errespetua, gurasoen errespetua, eta lana hortikan dijoa. Dakat, hori ez, taldian esarri dituten araboiek, ez, bat, erori eskio jaikin berdeu. Eta ez baldin badeu lortzen jaikitzia ondokoak lagunduko izu edo nik emango izut eskua jaikitzeko, ez. Eta bestia da, zerbait lortu nahi baldin badezu sinistu inberdezu hortan. Gure burua engainatzeko dakaun kapazidadia handia da. Zentzu honean, eta demostrazioa lehen gurtian ingenun, ez. Lehen gurtian, polemika txiki bate hontzan nik talde hau hartzeko garaian. Eta hainbeste haserretu nintzen, kapitainakin gelditu nintzen, eta esan nion, Unas, aurten dana irabaziko dugu. Dana esatetenian da, dana. Eta, benga, itziar, nor irabaziko dugu dana, ez? Eta hasi ginen temporada jolasten eta errepikatzen nuen behin eta berriz.
Eta aiatu zen puntu bat, nun jokalariak sinistu dituen. Eta nik horre ditziot autoengaino, ez? Eta dana irabazi genuen. Dana, azkenengo partidoko gol hori, baina 28-tik 27 irabazi genitun. Junginan Kataluniak torneo internazional batea eta aleman batzuen kontra irabazi genuen. Junginan Gipuzkoako txapelketa eta irabazi genuen, Euskadi eta irabazi genuen. Eta gero nik duda txiki bat nekanian, jokalari bat etortze zen eta Itziar. Dana irabaziko dugu. Zeba eta zuk esan dezulako. Eta orduan, zuk benetan siniste dezunean helburu batian gehiago borrokatzezu. Eta indar gehiago jartzezu. Eta gehiago elkartzea taldekideakin. Eta eroritze balin basea errexo da jekitzia. Indar gehiago dakazulako. Piece by piece, door to door. Aurten talde erdia baino gehiago dakat lehen urtekoa. Eta daka, hori espinita klabada, ez? Baina igual ni naiz dakana espinita klabada. Azkenean lehen urtean jokalariek hainbeste eman ziren nahi, eta nahi derrigortu ziren hainbeste ematea, ez? Sortu genuen zea hori, bizimodu hori oso polita izan zen. Eta aurten sartu geha denboraldi berri honetan pentsatzen lehen urteko hori bizitzia, berdin hori bizitzia posible izango zala, eta historia bat bi aldiz ez da errepikatzen, ez? Orduan, ez gara konstiente izan, gure historia propioa sortu berdeula. Eta denboraldi honetan, helburua lehen urteko berdina. Eta aurtengo nire helburua da, aurten dazkaten lehen urteko hoiei baita ere, aukera hori ematia. Sentitzet zerbait zor diotela behaiei, ez? Eta beti esatiet, nik eskua zutan jarriko zuegatik. Eta zordizuet, Euskadi zordizuet, Espainia zordizuet, orduan lanengo dugu espinita hori ateratzeko. Bukatzeko ordua iritsi da erreportajeak zuen gustukoak izan direlakoan, bagoaz datorren astera arte ondo segi.